Euskal Sursaleek osegorren izan dute lehiaketa gaur munduko txapelketako puntuagarria den proba izan da jokoan, 3. jardunaldia alegia. Eta honek Aritz Aranburu eta txapeldunetan txapeldun den Kelly Slater jarri ditu aurrez aurre. Zarauztarrak erronka gogorra zuen aurretik, baina ez ezinezkoa. Itsasoaren baldintzak ez dira egokinak izan, Slaterrek olatu onak hartu ditu eta aurretik jarri da. Edonola ere Zarauztarrak hartu du olatu onena. 6,1eko balorazioa eman diote eta emaitza horrek irabazteko aukerak eman dizkio azken unera arte. Amaierako segundoetan irabazteko olatu ona hartu du, baina hautsi eginda eta Aranburuk esergutz egin ahal izan du. Beraz garaipena Slaterrentzat, baina Aranburuk lan oso duina egin du. Penak ingatu nahi hori, olatu gehiago hartu ez izanagatikan, baina bueno, itxasoa da, batzutan bialtzeu da bestetan ez. Orduan gaur kontan olatu gutxioko esan da. Eta bueno, alare guztu da, bukaeran oso gertu geratu naiz txanda pasatzeko. Eta bueno, gehien bat bori oso eskertuta, ez da, Quicksilverrek eman diten aukeragatikan, munduan inoiz egon dan surflari honenan kontra txanda bat eukitzea nire jendean aurrian ez da kapresidikan, así que oso gustora.